Kaixo, interneten, webgunetan esteketan sakatzean, batzutan, webgune berria irekitzen da bestearen gainean, erlaitz berean, eta atzera joateko hemen sakatu behar dugu. Beste pestaina edo erlaitz berri batean irekitzeko esteka, kontrol zapaldu behar dugu, eta kontrol zapalduta, klik egin estekaren gainean. Eta horrela, begira, pestaina berri batean ireki da eduki berria. Egingo dugu berriro. Zapaldu kontrol, sakatu gainean, eta begira, beste pestaina berri bat ireki da. Zer gertatzen da, aldi berean, pestaina asko irekita ditugunean. Abiadura moteltzen dela. Hau, konpontzeko, badago modu bat, eta da, batzea, pestaina guztiak, webgune berean. Zerekin, tresna honekin. One Tab tresnarekin. Hemen sakatzen badugu, begira. Pestaina guztiak, bakar batera joan dira, eta hemen daude, esteka guztiak. Nola egiten da hori? One Tab gehigarri bat da. Gehigarri hori instalatzeko, sakatu 3 puntutxoetan, más herramientas, eta extensiones. Hemen daude instalatuta ditugun luzapenak edo estensioak. Sakatu 3 marretan, eta hemen azpian denda dago. Ireki eta bilatu One Tab. Hau da instalatu nahi dugun gehigarria. Añadir a Chrome, gehitu, eta gehigarria instalatzen da gure nabigatzailean. Orain begira, 1, 2, 3, 4, 5 pestaina desberdinak irekita ditut. Hemen sakatzen badut, berehala 5 batera joaten dira. Berriro irekitzeko, sakatu hemen, eta irekitzen da. Are gehiago, badago modu bat, pestaina guzti hauek bidaltzeko beste pertsona bati. Nola? Horrela, compartir como página web. Sakatu hemen, eta helbide honen bidez, edo QR honen bidez, beste pertsona bati bidaltzen badiozu One Tab edo webgune hau, besteak izango ditu 4 esteka hauek. Erabilgarria adibidez ikaslekin materiala partekatzeko. Eta bukatzeko, esteka edo webgune guztiak berriro nabigatzailearen goiko partean berriro izateko, restaurar todo, eta hemen agertzen dira berriro webguneak. One Tab erlaitz desberdinak bakar batean izateko. Eta horrela, abiadura, ordenagailuaren abiadura, interneteko abiadura ez da moteltzen. Eskerrik asko, agur!